Gasteizko Artium Pareko plazan 11 enpresatako beharginak batu dira protesta egiteko. Hain zuzen ere, sindikatuek salatu dutenez, soilik Araban 2000 langilek galdezakete enplegua laster. ELA, LAB eta ESEKak jarrera aldatzeko eskatu diote Eusko Jaurlaritzari. 3 sindikatu hauen ustez, Eusko Jaurlaritzak esku hartu behar du arazoak dituzten enpresak bideratzeko eta benetako enplegu politika sustatzeko. Eskatzen duguna da, enpleguak babestuko dituen gobernuak egotea lanean, momentu honetan bakarrik irabaziak eta espekulazioak babesten dituen gobernuak ikusten ditugulako. ELA sindikatuaren ustez, Eusko Jaurlaritzak ez dauka benetako politika industriala egiteko borondaterik eta propaganda hutsa ari da egiten. Borroka gelditzen zaigu. Hori aurrera eramateko, lanpostuak defendatzeko eta industria defendatzeko. Guk ez dugu beste biderik ikusten, aztertzen badugu ze jokaera mantentzen duten gobernuek. Bestalde, Auzitegi Gorenak ultraaktibitatea emandako epaia dela eta ELAk eta LABek uste dute oztopo txikia dela enpresarientzat eta negoziazio kolektiboa indartzearen alde agertu dira.